Zergatik dibortziatu ginen? Ez dut oroitzen. Etzen idan inoiz esan? Ez behintzat zehazki. Ez dugu gai horri buruz sarritan hitz egin, ezta? Dibortziatu zirenetik, bizpahiru aldiz baino ez zuten topo egin Isabelek eta Ramonek. Eta ja 10 urte baziren, azkeneko aldiz elkar ikusi zutenetik, Printzipe zinemako eskailburuan. Isabel Zodiak ikustera joana zen Iñakirekin. Ramon Ratatouille ikustera Madalenekin. Filmaren erdian, senar-emazte horiek aldi berean sentitu zuten txizagura, eta hala, komunetik irten dagoen. Arantxa, Iturberen altxean bihotz handiegia esate baterako, Aider Rodriguezen ipuin bilduma zoragarri hori. Aino etxe beste Arratsaldeon. Aixo, Arratsaldeon ilaski, zela. EITB podcasten ardurak hartuta, batarteka inbidia dizut, Ainoa. Bai? Bai! Zeregin oso ederretan. Zeregin oso ederretan sartuta zaudelako azken aldian. Egia esan, EITB podcaste sortuta, klaro, sekulako lana da hor, Ainoa suposatzen dute, hasieran guzti ordenatzen, eta zer egin pentsatzen eta hori dana, sekulako buru haustiek, baina ja, gauzak datozela ikusita, zederra, ez da? Gauzak sortzen direla ikusi eta honelako gauza ederrak. Bai, kalitatezko gauzak sortu nahi ditugu eta euskerazko edukiak sustatu nahi ditugu, nola ez. Eta hor, kulturak eta literaturak ere izan behar zuten tarte bat. Bikoiztaile ikaragarriak ere badauzkago gure artean, eta hori dana uztartuz, proposatzen dizut, asteburu hontan jazteko aurikularrak, sartzeko EITB podcasten, eta entzuteko, zuk jarri duzun bezalako horrelako beste 4 liburu badauzkagu orotara, eta txikientzat ere badago aukera bat, lo potolo. Gauetan ipuinak oso goko dituztela umeek badakizu, ilaski. Orain arte nik uste eta astuxeak izan ditugula azkeneko urte hauetan. Entzuteko gauza gutxi dagoelako aurrentzat. Eta guraso askok ere ez dakite euskeraz, hortaz. Ipuina kontatzeko gai espaldin badute bere burua ikusten, playri eman, eta hortxe daukate aukera. Behin eta berriro entzuteko modua izango dutelako. Kalitatea, banaini zalea, eta aurkitzea dituten momentuek podcastak entzuteko bai, azkanin ohiturak direlako, ez da? Baina behin probatuta iruditzen zait, eta gustatzen zaionari hor aukera daukala. Liburuei dagokionez esate baterako, kalitate hori, Aider Rodriguezen bihotz handiegia aipatu dugulako, Uxu Alberdi, Janis Joplin, Uxuerekin berarekin, Bai, berak irakurrita. Berak daki inor baino hobeto ze tonutan dagoen idatzita, liburu hori, ustet jartzen ari zaretela, utziko dugu pixka bat entzuten iruditzen baldin bazaizu. Ilea atzeran zorrazteko keinua egin zuen eskuaz. Bitxoa daukan. Hori diote. Beraz, oraindik bizidun putakume hori. Non dago ama? Sukaldean. Nola dago? Pasa egin da. Disgustuka akabatuko dinago. Hortxe, Janis Joplin hori, Uxueren ahots horrek ematen dion plus horrekin, lopotola aipatu dugu, larrua hotz, kalitatezko obrak nola egin daukerak eta zelako izan da prozesua, eurek idazleak sortzaileak oso pozik geratu direlako, esaten dabiltza, eurepe bai, azkanien zederra, ez da, aukeratua izatea, eta nolako lana egitea, sekulako lana daukatzien, zelan egiten da hau, Ainoa? Begira, EITB-deko laborategia da aipatu behar dudana, ze ekimena beraiek hartu dute, eta aukeraketa ere bai. Anitza izan nahi izan du. Aipatu dizkizut aurrak, badaukagu fikzioa, badaukagu baita ere itzulpena. Aipatu ez duguna, orain arte, hain zuzen ere Albert Sánchez Piñolena eta itzulpena dana, fikzioa ere bai, danetatik eduki nahi izan dugu, 4 liburu dira momentuz, baina tira, horre aukera bat egin behar zen, eta denetatik pixka bat jarri nahi izan dugu. Beste pare bat olatu ere edukiko ditugu, gero gazteak oraindik ez ditugu aipatu eta beraientzat, goazenen unibertsoko 4 novela izango dira. 4 eleberri, azaroaren hasieran, urriaren amaieran jarriko ditugun beste 4 liburu. Eta gero, izango dugu baita ere azaroaren 25ean badakizu emakumearen kontrako bortizkeriaren nazioarteko eguna dela. Hor,
Zoaz infernura Laztana izango da jarriko dugun beste liburua. Beraz, hor aukeraketa bat eginda, badakigu momentuz gauza gutxi dela, baina pixkanaka, zer gehiago eskaintzeko modua daukagun, ikusiko dugu. Handu lertxun diren Zoaz infernura Laztana Ainhoa Aierberen ahotsean, eta esan didazun guazteneko sorta hori aktoreen ahotsean horrek daukarren guztiarekin. Zenbat irauten du, liburu bat irakurtzeak, sortzeak, prozesua luzea da? Bai, prozesua luzea da. Eta gainera, estandarrak bete nahi izan dira ondo. Beraz, bikoizten jardun diran personak ere formatu behar izan dira, zekiten hori audioliburuetara eramateko, eta hor hilabete batzutako lana egonda. Baina, tira, nik uste gauzak momentu honetan badaudela entzuteko moduan, eta zuek egingo duzue jozkua, ea gustatzen zaizuen. Nik animatzen zaituet. Hori da, tendentziak dira, eta Europan, herrialde askotan ikerketak eta ikuseita, esan dugu euskeraz sortu behar dira, hau da datorrena, literatura belarrietatik, nik probatu beharko nuke oso zalien nahielako literatura begietatik jasotzeko, zergaitik probatu beharko genuke danok? Bueno, nik norbait zuri ere etzaile gustatzen audioliburuen kontua, baina nik uste dut literatura, liburua, paperezko liburua eta belarritik sartzen da liburua, biak egin behar ditugu uztartu eta elkarlanean jardun, eta hori da helburua, Euskaldun berriak ere hor daude, ilaski eta belarria egiteko ere. Zalantza barik? Belarria egiteko ere nik uste dut produktu eraginkor bat izan daitekela. Sekulakoa. Iruditzen zait, tresna bat ala hau, hizkuntza batera murgiltzeko, azkanin entzuten zauzena irakurrita ikus dezakezulako, eta egunien kapitulo bat eginda, hizkuntza bat ikasteko sekulako tresna izan leike be bai. Doinu egoki hartzeko, eta zalantza barik. Audioliburuak bakarrik ez, hau bada nobedetako bat, eta gainera aipagarria eta azpimarragarria, hitz egin genuen podcaste berriei buruz zeudenak eta datozenak, urratsari buruz hitz egin dugu, artxipilagoa badator, ez aurreratu alda, Ainhoa? Bueno, badatorren astean egingo dugula aurkezpena, eta hor entzunketa bat izango da, badakizu inguratuko gaituen soinua 5.1 esan den zaion soinuarekin egindala hain zuzen ere teknologia hori baliatuta, eta datorren astean aurkeztuko dugu, eta gauza gehiagi ez dut aurreratu nahi, baina bai behintzat hor Xanti Salvadorrek izan duen lana, Oier Arantzabalek eta Juan G. Andresek, eta Martin eta Xabier Etxeberriak egindako gidoi hoietatik, soinu inguragarri hori lana handia hartu du Goiasari batek. Eta nik uste dut hori entzuteko modukoa izango dela. Gainera, entzunaldiak egin behar dira, nik uste dut ilunpetan, ilaski. Datorren astean emango ditugu datu gehiago. Guzten baldin badidazu, sorpresa txiki batzuk ere utzi behar ditugu bidean. Ederra, ilunpetan oso zelien egilako nikotxien entzunaldiak egitea, eta batez harrikua itzen etxie garbitzen gustatzen zait. Hori da, sukaldean da ezarela. Bai, oso aktiba goten egilako zikinkarizen atzien, eta oso ondo entzuten ditu delako zuek proposatutako kontudan. Ritmoa jartzen dizute, Ainhoa, eskerrik asko, badagitxe lanpetute zauzila egunak ikaragarri, lanez gainezka dauden egunak dira, iraila da, eta dana dator, eta ikasturte berria. Utzi dazu gauza txiki bat esaten. Datorren astean aurkeztuko dugula artxipelagoa, eta egoteko eitb.eusera begira, baldin badaukazu interesa, entzunaldi horretan parte hartzeko. Esplikatuko dizugu, etorri nahi baldin badezu, nola egin behar dezun, eta bat eta beste. Beraz, eitb.eusen izango dezute informazioa. Itzordua, eginda daukago eurekin, eta hitz egingo dugu honi buruz bai. Ainhoa Etxebeste, eskerrik asko? Zuri, Laski. Muxu bat, Bilbotik, Miramonera. Agur. Gero arte.